Haize beltza Amaiur Reper Izpurarraren azken novela Tomas izeneko idazle baten istorioekin bigarren lan honetan. Beraz hemen Tomasen historia segitzen dugu. Tomas idazlea da eta hirugarren proiektua du eta beka bat irabazi berri du literatura beltza idazteko. Eta epea hurbiltzen ari da eta oraindik ez daki gehiago zer idatzi. Polostegen liburu batetatik abiatu nintzen eta entxeatu nintzen liburuan agertzen ziren harremanak berriz New Yorketik berdin Baionara edo ekartzea eta hau izan da gehiago abia puntua. Novela beltza zen arren, genero honen izpiak topatuko ditugu. Beste genero batzu ere sartzen, tarteka sartuak direla, idazle baten historia denez idazten ere ikusten dugu, eta beraz hor sartzen dira pastitxe batzu, edo itzulpen zati batzu, edo. Gizarteari buruzko ikuspegi bat edo agertzen da, edo baina gehien bat zeharka eganezake. Hemen gehiago literatura, euskal literatura eta literatura beltza estakurutzat harturik, gehiago tratatzen da hemengo kultur mundua, baina gehiago ikuspegi literario batetatik. Eta tonuan, oraingoan ere ironia oso presente. Biztanena ironia biziki tresna interesgarria zait eta hor ere oargabean kasik edo erabili dut. Hortzaizeko mental liburu dendan eta Baionako elkar saltegian aurkeztu ostean, Sarako idazleen biltzarrean izanen da Amaiur Reper irakurleekin trukatzeko eta solasteko irrikaz. Tomasek batzuei behar da antipatia zerbait piztuko die, beste batzuei simpatia gehiago, baina uste dut pertsonaien humanitate bat edo agertzen dela hor eta hori ere adierazi nahi izan dut.